abiatu dira. Martxan da lehen txanda, Zarauzko 32. ikurrina jokoan. Gaurko eta biharko denborak biak batu egingo dira ikurrinaren garaile erabakitzeko, ez ordea ligako puntuak banatzeko. Gaur oizko puntuak banatuko dira eta bihar beste horren beste. Momentuz Tiran segundo bateko atzerapenarekin eta beste denak pare-parea. Polita irudia hasiera honetan, horreka ikaragarria dugu eta asko dago jokoan, besteak beste, hemen Meira duzue, Euskal Telebistaren kamaratxoa ere eramango dute gaur. Argi dago Meirakoek test bereziak egin behar dituztela hemendik aurrera, ikusteko non diren eta batipate playoffari begira gauzak alde neurrian finkatzeko. Itxaropen txikiren bat izango dute, behar bada estropada on batzuk egin eta aurkari multzo bat hortartean kokatu eta postu batzuk aurrera egiteko, baina gauza ditugun bezala oso zaila da hori. 6 estropada bakarrik falta dira abuztua bukatzeko eta abuztuaren bukaeran erabakiko da playoffeko partaidea zein den eta momentuz boleto guztiak Meira ditu Baserri. Bai, ikusten da Arkote 9 puntukin zuzenian bera dijoa eta Meira da urrengoa, bere aurretik beste Galiziarra Tiran dauka, baino punto mordo bat aurretik 12 punto diferentzia, hortaz playoffea zuzenean Meira doa, eta nik uste dut playoffeko estropada horiek beste ontziak kontxa daukaten bezala, beraien kontxa hori dela, ez gora berako estropada horiek. Hemen dira Arkotekoak, hauek argi dute San Miguel Ligako azken 6 estropadak hauesek dituztela eta maila galduko dutela eta gero beste erronka bat izango dutela KE Ligan, bigarren mailako ligan txukun aritzea datorren demoraldian, kuadrilla itxuroso batekin jarraitzea, mantentzea demoraldi gogor honen ostean. Eta hortxe dituzue ontziak, GPS-en datuak badakizue oso fidagarria direla, Zumaia jartzen dute estropada buruan, baina beste ontzientzat tarterik gabeko momentua dau. Segundu batetan doaz lauak eta horrek esan nahi du, hasieratik Meira eta Arkote bi ahulenak Baserri oso txukunari direla. Bai, ikusi ditugu beste estropada batzutan atera eta luze erdirakoia segundo mordo bat galduta eta gaurko hontan ez da horrelakorik gertatzen, horre Zumaia eta Tiran aurreko buru horretan leian, hirugarren eta laugarren kaletikan, baina lehenengo eta bigarren kalekoak Meira eta Arkote ere hortxe segundo bat bin barruan, ikusten da bigarren kaletikan Arkote zertxo bat atzeago, ontzi bat eskaz, baino barruan eta leia horretan alik eta gutxiena galtzeko gogo horrekin, ez? Orain galdu dute gainera, luze honen erdiparean izan dute koska hori Arkote Arraun elkartekoek. Hemen Zumaiarrak, Jokin Gijarro patroilanetan gaurko honetan, eta Luis Mari Olazagasti Luxiak galdetu diogunean argi esan digu, kilotan tarte handia dago. Eta aldala bintzat harinaren alde egin behar da hemen beti, eta gazteagoa den Gijar hori konfiantza, bai Luis Olazagasti Luxiak. Hortxe dira Zumaiarrak, aipagarria Zumaiarren artean gaur Mendizabal kanpoan dela, gaurten Hondarribiatik ekarritakoa, neguan lanean Hondarribiarrekin aritu delako, Iaz Castron ibilitzen Aitor Mendizabal. Eta estropadaren buruan Tiran, kanpoko balizetara hurbiltzen ari dira, eta poliki Tiran estropadaren burua hartu, Zumaiarekin hor dute leia, Meira 2 segundora, Arkote 4 segundora, zailkapenak agintzen duen kokapenera doaz, poliki Baserri. Hemen gauzak ez dira kasualitatez izaten. Ez bate bestekoa da, eta ja gaurkoakin 11. estropada dugu, eta zailkapenan nik uste dute batez besteko erakusten dula denboraldian zehar bakotxak egindako lana, ez? Tiran eta Zumaia txanda kide hauetan burua dira, eta hor leia horretan, ez? Zumaiak Tiraneri ia gehiagotan aurre hartu dio, baina azken estropadan getxon Tiranek aurrea hartzea lortu zion, eta gaur ere pixka bat alde horretatik borroka Tiran da Zumaia. Tiran segundutxo bat aurretik, hor da Dani Rua, Galiziaren aurrekoa,
Gogoratu honek anaia duela Astilleron, Fernando Rua. Esperientzia handiko arraunlariak, arinak, teknikoki onak, benetan gogorrak. Pare-parean hortxe, Tiran eta Zumaia, Meira segundo batera, orain Arkote atzerapen pixka batekin, 7 segundora doaz Plentziakoak, eta maniobra ostean Tiran behar bada, Zumaiaren aurretik, eta Meira ere nahiko txukun. 2 segundoko atzerapen txikiarekin Meira, bat GPS-ak oren ezaten digunez, 3 traineru segundo bateko tartean, eta estropada dugu Baserri. Bai, ikusi da hor naiz eta diferentzi txiki bat izan Ziabog eta sartzeko horretan, branka sartzeko garaian, nik uste dute txopa ia iruak batera atera dutela, batera. Lehenengo kaletik Meira ere zertxo bat atzetik sartu da, baina nik uste dute Ziaboga honan ondorioz, Meira, Tiran eta Zumaia denbora berdinak inatera diela, eta ikusi dugun bezala Arkote zertxo bat atzeago, 2-3 segundo ontzi bat atzeago. Oso norgeiagoka haundia ikusiko dugu. Argi dago hemen batzuk zintzo jardun direla lanean, Galiziarrak etxean aritu ziren. Bila Garzia Dauruzan, Bila Xoanen Espainiko txapelketan, baina Zumaiak eta Arkotek lanerako hartu dute ligak izandako etenaldia, eta antzematen da hemen jendeaz dagoela denbora pasatzeko, lehiaketa handi honetan denak ari direla zintzo. Arkote bera ere, bere apaltasun horretan ikusten da lanerako dugula, eta hori txalogarria da, ez dutela amore eman, Baserri. Bai, naiz eta estropada guztitan azken leku hori ia beraientzako izan estropadero, ez dutela amurre ematen, eta batetik aste guztian zehar prestatzen, eta gero estropada alik eta txukunena egiteko asmo horretan, ikusi du Ziaboga ematen eta prestatzen ditun mutilak prestatzen ditun Popi Gonzalezek, pixka bat pixkat animuak goien mantendu eta alik eta lan txukunena egiten saiatzen ari direla Arkoteko taldea, ez? Hor ditugu Meirako gizonak, Meiran patroilanetan Antonio Kaskeiro dugu. Bagoaz ondorengo metrotan Moañako berdeekin. Momentu hona da Zumaiarrentzat, ontzi bateko errenta hartu dute Tiranen aurretik, Meira 6 segundora, Arkote 10. Hemen ikusten dituzue Arkotekoa, Lentzitarra trainerua. Zumaia Tiran, Zumaia hor dago burruka, Meira eusten. Helikopteroak eskainitako irudian pentsatuko duzue Meira aurretik datorrela, baina badakizu helikopteroak astindu galantak hartzen dituela tarteka, izearen eraginez, eta egin kasu gure GPS-ari eta pantailan duzuen datu sortari. 2 segundotan dira lehen iruntziak, Arkote 8 segundora. Tirango urdinak, Teles Kurras, Esforos Kurras patroilanetan. Zumaiarrak ere hor txari dirako gotik lanean laugarren kaletik, Jokin Gijarroren agindutara. Hoiz izango litzake irudi jatorra, bile pare-parean, denbora berdinean. Eta Meira segundu bakar batera, Meira oso lan ona egiten ari da, orain arteko minutu hauetan, 9 minutu eta 12 segundu lanean hasi direnetik. Bai, Ziaboga horretan oso Ziaboga txukunan egin ondorioz, horre segundo batzuk irabaztea lortu dute, eta lehen zandu bezala 3 txopak bate batera atera die, eta luzean zehar eusten ari dira, badirudi bat Tiran zertxo bat aldegin nahi horretan lehian ari dela, baino besteak eusten eta oso luze polita ikusten ari gera. Bai, eta beste irudi polit bat ere bai, orain maniobra garaira hurbiltzen ari direnean, surflari batzuk olatuak alde batetara utzi eta tabla eta guztiz etorri dira, estropada bertatik bertara ikusteko, eta piragua zale batzuk ere bai.
gaur danak arraunlariei begira. Tiranek berriz ere 2 segunduko errenta Zumaiaren aurretik, eta lan erditan ditugu bigarren maniobra egiten jadani. Garbi aurretik Tiran, 10-0-3. Zumaiarentzat 2 segundo gehiago, Meira 3 segundora, irekiagoa, Moañako berden maniobra, orain Arkote 9 segundoko atzerapenarekin, eta berriz ere 3. luzean buruan dugu Tiran. Hauen Moañako beste ordezkariak dira, Meira Arraun elkartekoak. Lan duina egiten ari dira. Tiran buruan, 2 segundora